Kafe bat hartu eta solasaldia hasten da mahai baten inguruan. Gauza batek lotzen ditu guztiak, denak daude lanik gabe eta gainera luzaroan dabiltza lan bila. Enpresen ikuspuntua ezagutuko dugu, baina horrez gain ezagutu nahi genuen da izan zen langabezian dauden pertsonen ikuspuntua. Bizkaian diren langabeen 60% epe luzekoak dira, alegia urte bat baino gehiago daramate lana bilatzen modu aktiboan. Horren adibide Belen. Es que yo tengo muchísimo que dar, tengo muchísima experiencia, que llevo trabajando toda mi vida. 55 urterekin zaila du lan aurkitzea. Alguna cosa que sale pone limitación de edad, 40-45 años. Esperientzia zabala izan arren adina oztopo du. Beste kafe bat eta taldeka gai baten inguruan aritzen dira. Ideiak, proposamenak eta asmoak mahaigaineratzen dituzte. El caso es que he estado mucho tiempo desempleada. Txarok adibidez, 2 urte baino gehiago lan bila ibili ondoren, bere negozio propioa martxan jartzea erabaki du. Lo más importante quizás es la confianza en uno mismo, lucharlo y pelearlo, ¿no? Sin quedarnos en la queja y en la desesperación, ¿no? Langabeziaren arazoaren inguruan, askotan zifrak baino ez dira aipatzen, gaur ordea protagonistei hitza emana izan diete.